beste gabe, hasi egin mago show. Txalo bat, bandiei!
hori zari dionean, lakuntatu nik. Zerriko txerroan ez amigorrian, zerua dozartzen. Ez dakik zen pasatzen dena, zinatiotan, jende azirela datatzen zarritan. Errek ikustekoan, onteirenak borreko ento generalean. Zarri, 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 azaldu. Zarri, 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 bibatu. Bueno, askoekin oiture izan den bezala, norbaiti homenaje ez, o despedida bezala, gaur, bueno, despediu ingo deu, azkeneko konzertu du Ismaele gurekin, eta jarriko da, behan ordezoen, Carlos Muñoz jarriko da, bandako bat. Orduan, oituri da, behe estilo emango, baina bere emazteari emango jo, Jenny, etorri izela honea, oiture bezala, haitzen egon dana eta askotan asko sufridu duena, ezta? Bueno, a ver Ismael, ahora despedide bezala, ya que inok ez du dantzanik, oin zuei inerko uste, zuei eskainiko uste abesti bat, eldu inde dantzaniteko, vale? Bujo guri hau, hila zein, hi dantzanei bakarrik, vale? Zuei.